Hauteskundeak baino lehen ordea bada itzordu politiko garrantzitsurik gurean Aberri eguna igande honetan ospatuko da hain zuzen ere Aberri eguna bera, baina aurretik ere izango dira ekimenak. Ekitaldi ezberdinak iragarri dira asteburu honetan Euskal Herrian bateratuak, bagira eta Euskal Herria batera ekimenak egingo dituztenak, eta bakarkakoak, alderdi zein eragileek deitutakoak, Euskal Herriaren naziotasuna eta hiritarren eskubideak aldarrikatzeko unea izango da, eta horretarako hainbat ekitaldi izango dira aipatu bezala, horietako bat Euskal Herria Bilduk Iruñean egingo duena. Hain justu, Bakartxo Ruiz Euskal Herria Bilduko bozeramaia dugu kameraren beste aldean. Arratsaldeon, Bakartxo. Arratsaldeon, zemoz. Tira, ba, asteko ez, aipatu dugunez, igande honetan jai giroa eta aldarrikapena uztartzeko asmoa duzue Iruñean, nola egingo duzue hori? Bueno, ba, ilusio handiz, antolatu dugun Aberri eguna izango da, berriro ere Iruñan, horrek daukan karga simbolikoarekin, Euskal Herriaren bihotzean izango baita, eta, bueno, ba, esan bezala, jaia eta aldarrikapena, optimismoz, etorkizunari begiratzeko parada izango dugu, aldarriak astu gabe, manifestazioa izango dugu lehenik eta behin 12etan Golemetatik, eta jarraian, bueno, ba, ekitaldi politikoa, nola ez, Laura Aznal gure Nafarroko hautagaiarekin eta Arnaldo Otegirekin, eta gero ba, kale animazioa, umen txokoa ere izanen da, arratsaldeko lauretatik aurrera, kontzertuak Iruñeko bihotzean ere Gaztelu plazan, laborduz Trikitiz, La Furia, Arkada Sozial, eta bueno, ba, iaz Iruñean egon zen jende guztia gogoratuko duenez ba, aldezarrean izugarrizko giroa. Hori da, antolatu dugun egitaraua, baina horretarako, bueno, ba, jendea behar da, disfrutatzeko gogoz, aldarriak kaleratzeko eta bozgorailu hori izateko, demokrazia, burujabetza eta herri gisa daukagun kontzientzia berresteko asmoz, baina beti ere disfrutatuz, herri hau borrokatu eta aldi berean disfrutatu behar dugulako. Egitarau oparoa beraz, iragan astean aurkeztu zenutena, beraz dena prest izango duzu eta izan duzu horrez, beharrezkoa badela jendea, ez? Zer nolako erantzuna espero duzue? Itzela, iaz izugarrizko giroa izan genuen, oso jendetsua izan zen, eta aurten ere, bueno, ba, autobus asko antolatuko ditugu, antolatuta daude Euskal Herriaren luze zabalean, eta iazko markak hausten ari dira, beraz, jende asko espero dugu Iruñan, Nafarrok langa altua jarriko dugu, baina Euskal Herriko txoko guztietatik erantzun handia espero dugu. Era berean, Euskal Herritik kanpotik ere etorriko dira hainbat lagun, hainbat gonbidatu, tartean Sinn Féineko eledun nagusia, eta bai, ba, giro polita espero dugu, eta egun zoragarria izango da, euririk ez, temperatura bikaina, beraz, bai, erantzun polita izango da, seguru. Bai ez, nazioarteko ordezkaritza aipatu duzu, eta horrekin lotuta ez, besteak beste programaren aurkezpenean azaldu zenuten ez, Aberri egunaren ospakizuna Euskal Herrian ezagutzen dugun bezala, Irlandatik ekarri zen duela ia mende bat, aurten 25 urte bete ditu gainera Irlanda iparraldean Ostiral Santuko akordioak sinatu zirenetik, eta horri ere erreparatu gura izan diozue orduan. Bai, nik uste Irlandaren bake prozesua eta momentu honetan bereziki orain dela 25 urtetik ona sortu diren baldintza politikoak ere ba, oso kontuan hartzekoak direla. Sinn Féineko bozeramale nagusi bat izango dugu, Declan Kearney, parte hartuko du gainera ekitaldi politikoan eta guretzat importantea da, hain zuzen Sinn Féin gaur egun lehenengo indar politikoa delako Ipar eta Hego Irlandan. Eta momentu honetan, bueno, ba, Irlandaren berbateratze hori, batasun hori, gero eta gertuago ikusten den horretan, ba, iruditzen zaigu, ba, Irlandari erreparatzea, eta lako mailako eledun bat gurekin izateak, bueno, ba, badaukala bere garrantzia, eta simbolismoz betetako ekitaldi honetan, bueno, ba, hori ere mai gainean egotea, ez da?
Eta iaz, duela 500 urte Amaiurren gertatutakoa gogoratu zenuten aberri egunean, aurtengoan berriz maite dugun herria lelopean demokrazia eta burujabetzaren ikurrak astindu gura dituzue hauteskundeen atarian kokatuta, zein da ba modu honetan zabaldu gura duzuen mezua? Bueno, aipatzen duzun bezala, iaz, justu, 500 urte betetzen ziren Amaiurren bataia horretatik, eta aurten ere, beste modu batean, baina azkenean herri izateak eta euskal herritar izateak eta gure herriak, zailtasunak zailtasun, mendez mende egin duen borroka horretan, bere biziraupenaren alde egin duen borroka horretan ere, bueno, ba zentratu nahi dugu, ezta? Azken batean, gure kontzientzia nazionala, gure herria, gure kultura, gure hizkuntza gaur daino bizirik heldu baldin badira, ba hori da belaunaldiz belaunaldi euskal herritar askok egunero eraiki dutelako Euskal Herria, dena kontra izan da ere, eta hori da maite dugun herria, gure komunitatea eta gure herria gai izan da kontzientzia hori bizirik mantentzeko garai zaienetan ere, eta egungo Euskal Herriak hori bera egingo du aurrerantzean. Horretan ez daukagu zalantzarik. Eta horregatik ere, bueno, ba, optimismo horrekin atzera begira, baina bereziki egungo Euskal Herriari begira eta batez ere etorkizunari begira, burujabe izateko bide horretan eta behar ditugun tresnak eta gure erabaki propioak hartzeko behar dugun burujabetza hori irabazi egingo dugu. Baina horretarako kontzientzia nazional eta herri kontzientzia hori bizitik behar dugu. Beraz, aipatu dituzun guzti hauek aintzat hartuta bakartxo krisi anizkoitzen agertokia mizigaren honetan gainera zer nolako garrantzia izango du apirilaren 9an Iruñean izateak? Bueno, ba, aipatzen duzun bezala, krisi anizkoitz hauetan, krisi ekologikoa, krisi klimatikoa, krisi sozial eta ekonomiko importantean murgilduta gaude eta gurea bezalako herrientzat bazarresa alako erronkei aurre egitea, azken batean herri txikia garelako, herri zatitua garelako, hiru administrazio diferentetan eta erabakiak beste batzuk hartzen dituztelako gure ordez, eta horregatik metatu egin behar ditugu indarrak, metatu egin behar ditugu konpromiso eta energia kolektiboie guztiak, eta berri eguna ere, ba horretarako eguna da, zalantzari gabe. Beraz, bueno, ba, erronka horietaz oso kontziente da Euskal Herria Bildu, oso kontziente gara, eta daukagun errezeta, batez ere, kontestu globalizatu honetan, eta Europan ikusten ari garen, eta mundu osoan ikusten ari garen autoritarismoaren eta demokraziaren arteko lehia horretan, demokrazia aldarrikatzea, burujabetza aldarrikatzea, eta bereziki, bueno, ba, herri honetan daukagun konpromiso eta energia kolektibo hori irudikatzeko eta kalera ateratzeko eguna izango da berreguna. Hori da gure asmoa behintzat. Bada, horrela herritarrei deia eginda, hemen utzi behar dugu konexioa bakartxoari, jarraituko dugu igandekoa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Mi esker zuei eta Iruñera etortzeko deia, soberanista, bertzale, euskaltzale eta independentista guztiei. Hurrengora arte bakartxoa.